Eta ber, bide honetan, bidekauda berezien formulak aplikatzen ikasiko dugu. Bale? Bueno, lehenengo gauza da, komenigarria dana da, eukitzea denbora guztian, zegoen aurrian, formulak eurak, bai? Hau da, A gehi B berbi, berdin, A karratu, gehi B karratu, gehi bi AB, bale? A ken B berbi, A karratu, gehi B karratu, ken bi AB, eta gero, A gehi B, bidera ken B, dala A karratu, ken B karratu. Bueno, unazten gara, lehenengo ariketan. A, da, X gehi lau, berbi. Lehen kasu honetan, formularen, formula da A gehi berena, hauxe. A izan da X eta B izan da lau, beraz. A berbi da X berbi, gehi lau berbi, gehi bi aldiz, X bider lau. Hau da, X karratu, gehi amasei, gehi sortzi X. B. Bi X ken bost, berbi. Bueno, hemen daukagu, bigarren formula. Bale? Orduan berriro. Lehenengoa da bi X, beraz bi X berbi, gehi bigarrena berbi, eta kenketa denez minus, bi aldiz, lehenengoa bider bigarrena. Hemen batzuk pentsako duzue bigarrena minus bost dala. Ez. Kenketa moduan tratatzen badugu hau, eta kenketa moduan egin behar dugu. Kenketa batean, elementu biek positiboak dira. Bai? Kentzen dugu bost. Ez dugu kentzen minus bost. Vale? Kenketa izan da, minusa ona dator, eta orduan B minus da. Bueno, orduan gertzen da. Bi X berbi, gogoratu, berbi egiten direna, biak. Beraz da, lau X karratu, bost berbi, hogeta bost, eta bi bider bost da, ken hogei X. C. C da, bat ken 6X, berbi. Berriro kenketa. Lehen karratua, bat berbi. Gehi, bigarren enkarratua. Figaten bazara, gauza bat baino gehiago berretzen ditugunean, parentesi tartean ipintzen dugu. Vale? Biak doazelako berbi. Bai 6 eta bai X. Kenketa balako, bi, bider bat, bider 6X. Kalkulatuko dugu, bat berbi bat, 6X berbi, 6 berbi, eta hogeta amasei X karratu, eta ken amabi X. D. Den, azten gara agertzen gauza komplikatoa, hau da, satikiak. Seguntzako komplikatoa dira hauek. Bueno, prozesu bardina da, batuketa bat denez, lehenengo formula. Vale? Eta gau, lehenengoa berbi, X biren, berbi. Gehi, bigarrena berbi, hiru laurden, berbi. Gehi, bi aldiz, lehenengoa, bider, bigarrena. Vale? Formula zuzenean aplikatzen dugu. Torain, zatiki bat berbi, egiten dugu berbi, bai zenbakitzailea eta bai izendatzailea. Biak berbi egin behar ditu. Beraz, X karratu, zati lau. Hiru laurden berbi, biak berbi eginez, behatzi amaseiren. Eta gero, bi bider X biren bider hiru laurden, azken finan bidertzen ditugu, bi bider X bider ditu eta zati lau. Kau, bi eta bi hauek desagertu aldira, simplifikatu alditugu. Eta da, hiru X laurden. Principios de gaur berezi aplikatuta daukagu. Vale? Beraz, honeaz, amaituta ukiko nuke ariketa. Batzuk pentsako duzu, eta hemen ez dugu egin behar izendatzele komuna? Principios, praktikatzen gabizen ez egiten bidekaura berezien formulak, hemen ez dugu egingo hori. Behar izan ezkero, egingo genuke. Baina kasu honetan ez dugu egingo. Hemen ere, komplikatzen da purtsu bat, logikoa denez, ariketa juten dira pizkat, gero eta komplikatu hauek.
Orduan, bi x karratu ken bat biren berbi, kenketa daukagu, beraz, bigarren formula, eta azten gara. Lehenengoa berbi. Hemen, claro, berbi dakarren ezberak, momentu baten deskontesatzen bazara, pentsatu alduzu, berbi ipini duzu laia. Kontuz honekin, Lehenengoa berbi. Gehi, bigarrena berbi, ken, bider, bi x karratu, bider bat biren. Orain, bi x karratu berbi, biak berbi, bi berbi lau, eta x karratu berbi, x ber lau. Bat biren berbi, gehi, bat laurde. Eta gero, minus bi bider bi x karratu, bider bat biren, bi eta bat biren hori desagertzen dira, ken bi x karratu. Eta amaitzeko, f, ax gehi b, berbi. Bueno, hemen, zein da lehenengoa? Ax. Yes, ax berbi. Gehi bigarrena berbi, gehi b berbi, gehi bi bider lehenengoa, bider bigarrena. Berbi egiterakoan, a berbi x berbi, gehi b berbi hori bardin, eta bi a x b, bueno, jakin normalean, zenbakiak, edo zenbakien papera jokatzen duten letrak, aurrean ipintzen dira. Eta gero, normalean ez ezaguna dan, edo polinome baten letra, moduan jokatzen duen papera x izan da, azkena ipintzen da normalean. Gehi, bi a b x. Esan txartu gongo bi a x b, edo bi b a x, edo nahi duzun moduan, baina prinsipioz, ohitura moduan beti x-a ipina maieran. Vale? Bueno, hau, lehenengo ariketa. Orain, bigarren ariketa ingo dugu. Bigarren ariketan, danak dira batuketa bider kenketa, edo kenketa bider batuketa da. Hau da, hirugarren formularekin egitekoak. A da, x gehi bat, bider x ken bat. Bueno, hauek dira pizkat errazen edo harinen ikasten direnako da. Karratuen kenketa da. Hau da, lehenengoa, berbi, ken, bigarrena, berbi. Beti ken. Vale? Bigarrenaren ikurra beti plus izango da karratu adalako, beraz beti ken, Venga, b. Bi x gehiru, bider bi x keniru. Hau da, lehenengo berbi, ken bigarrena berbi. Hau da, lehenengo berbi, lau x karratu, ken bederatzi. C. X eren ken bat biren, bider x eren gehi bat biren. Bada, lehenengoa berbi, ken bigarrena berbi. Hau da, x karratu zati bederatzi, ken bat laurden. Eta d, ax b, barkatu, ax gehi b. Bider ax ken b, da ax berbi, ken b berbi. Hau da, a karratu, x karratu, ken b karratu. Vale? Listo.